zenbait mende txitxirio txiki, deitzen zioten mutil txiki txiki bati. Gertatu zitzaion abertso bidez aurki, kontatuko dizuet poliki poliki. Egun batean ama gaixotu zenean, aita basoan ari omen zen lanean. Bazkaria eraman behar zenunean, aurra presenta bera joan zen azkenean. Asto bat zamatu zen jan eta edariz, bere belarri baten mutiltxoa jarriz. Txikitxoa txistuka ilusio handiz, astoa bere pauso makalean berriz. Halako baten mutil talde bat gertura, inguratu zitzaien harritu modura. Normala zen mutiko haien harridura, bakarrik ikusten baitzuten asto hura. Ipotxa ezkutuan hitz egiten hasi, zenean mutikoak karrasiz karrasi. Korrikan joan ziren bertatik iesi, pasatakoa ezin sinestutak hasi. Aitari bazkaria eman ta aparte, etxerako bidean bazen nahiko bake. Lengo mutilak lagun gehiago bitarte, ingurura etorri zitzaizkien arte. Makil baten gainean arrota dotore, hanzen txikitxoa ez baitzen inon gorde. Umei esan zien ausardia sobre, bakean ustea ez oten zuten hobe. Umeek ipotxaren lagun izatea, nahi zutela esan ta egin zen bakea. Hala pentsatu zuten batera joatea, talen bizi astoa etxean ustea. Garai hartan apaiza harta jorranari, omen zen eta lasai zebilen kantari. Umeek begiz jota zuten adi-adi, intxaurdenak jateko apaiz gaixoari. Atarian zituen intxaurdenak jaten, zebiltzala umeak alakoren baten. Andre bat agertu zen kristonak esaten, etxeko ataritik alde egin zezaten. Denak joan ziran ies baina txitxirio, txiki gorretarako ez zuen balio. Intxaur kaskalazpian gorde zen propio, Andreari zioen beldurra medio. Mari Martin zen gure Andre bekaiztia, ataria garbitzen zeraman hastia. Ondo miatu gabe kaskalen azpia, sutara botatzean nahi zuen guztia. Orduan mutikoak korru batzuko zen, egin eta Andrea hasi zen kezkatzen. Ea karrasiaiek nondikan zetozen, bitartean umea iesi joan zen. Txitxirio txikia belardi batean, gorde zen Mari Martin aldegin artean. Behi bat inguratu zen eta bapatean, umea irentsi zuen belarren tartean. Beia ukulura joan eta lasterrera, apaizak zituen behi guztien antzera. Arratxaldeko 6-7 aldera, Mari Martin etorri
etorri zitzaion jestera. Ala txitxirio txobeiaren barnean, karrasika hasi zen aurreko planean. Eta emakumeak entzun zuenean, han joan zen iesi zuzenean. Handik gerora behiakaka egin eta, han irten zen ipotxak orotzez beteta. Bailen egin zezan etxerako buelta, urkullutik irten zen azkarta lasterka. Bidean zioa labordazar bat bazen, bertatik gizon batzun izotxak zetozen. Zaldi bat eta hiru lapurtxo hain zuzen, lapurtu berri zuten urrea banatzen. Umea zaldiaren belarrian sartu, zenta zaldiari ez zitzaion gustatu. Naiz irrintzika hasita hankak dantzatu, lapurrak askorik ez ziren ikaratu. Zaldia bailiz gizan txitxirio txikik, esan zien lapurrei nola eta zergatik. Ez zeukan banaketan behar zen parterik, bordan ez zuten iran segundu erdirik. Nor naik ez du izaten alako aukera, nor daki nola asto zarraren gainera. Urrea jaso eta joan zen etxera, ta zoriontsu izan zen handik